Jolas honi deitzen zaio eskailerak gora eta bera. Eta hemen behar den materiala da, regleta kutxa bat eta bi dado. Helburua da, zenbakikuntza lantzea, da berez helburu nagusia, batez ere 10 zenbakiaren diskonposaketa, kalkulo mentalaren aurreprestaketa bat izango litzateke, baita, eta bertan baita lantzen dana da batuketaren propietatea, adibidez, 2 gehi 8 edo 8 gehi 2, berdina dela. Eta zer da itzen duguna? Erregletekin lortu behar dena da, eskailerak 10aren diskonposaketa lortu behar dute, goraka eta beheraka baita, bai? Hau da berez, lortu behar dena. Lehenengo lortzen da denak hau egitea, izango da irabazlea. Hemen oso ondo ikusten dena da, bederatzi gehi bat, gehi bederatzi, 8 gehi 2, 7 gehi 3, 6 gehi 4, 5 gehi 5, 4 gehi 6, 3 gehi 7, 2 gehi 8, bat gehi bederatzi, neurri berdina daukela, 10aren neurri berdina. Eta zein da prozedura edo nola da jolasa, jokalari bakoitzak dado bat edo 2 botatzen dau jokaldiko. Bakoitzak erabakitzen dau. Asko jolasten da heinean, umea juten dira estrategiak lortzen eta beraiek erabakitzen duten noiz botatzen duten dado bat edo 2. Eta jokaldi bakoitzan beraiek erabakitzen dute edo dadoek daukaten balioa isladatu, regleten bitartez, edo 2 dadoen batuketa egin edo kenketa egin. Eta orduan, hemen izango zana zen, adibidez, botatzen dutxu 2 dado, eta hemen irtetzen da 6 gehi 4, orduan 6 eta 4 barkatu, orduan beraiek erabakitzen dute 6 edo 4 isladatzen duten, 6 gehi 4 egiten duten eta 10 isladatzen duten, edo 6 ken 4 eta 2 isladatzen duten. Hemen adibidez, egokiena da, zela ez daukaten regletaik, hastea 6 bat jartzen, kasu honetan 6, eta helburua da ordenean joatea, txikitik handira, eta gero handitik txikira, eskailera sortzen goraka eta beraka. Eta 4 hemen izango zen, larroxa. Berriro botatzen da, poliki-poliki, 3 gehi bat 4, edo 3 ken bat 2, edo baita, 2 regleta jarri, eta 3 isladatu, hemen ez daukatela, eta bat. Hemen egokiena hau izango zen. Eta holan poliki-poliki, berrapikatzen doiatzen heinean, eskailera gora egiten dut, eta bera egiten dut.